Bideo honetan Seul, Hego Koreako hiriburua, bisitatuko dugu. Seul Asiako hiri handienetako bat da, eta Hego Korearen ipar-mendebaldean dago. Hamar milioi biztanle baino gehiago ditu, eta oso hiri bizia eta modernoa da. Ikusmiran, han eta hemen. Seulek historia luzea du. Horregatik, gaur egun oraindik ikus daitezke jauregi zaharrak, tenpluak eta harresi historikoak. Hiri modernoaren erdian, tradizioa oraindik bizi da. Bestalde, Seul teknologian eta berrikuntzaren hiria ere bada. Bertan sortzen dira mundu osoan ezagunak diren enpresa teknologikoak, eta hiria oso digitalizatuta dago.
Gainera, garraio publikoa, batez ere metroa, oso azkarra eta eraginkorra da. Seul oso ospetsua da gaur egun K-pop musikagatik, telesail korearrengatik eta bere janari goxoagatik. Turistek asko maite dituzte kaleko janariak eta merkatu tradizionalak. 안에 맛있을 자리 있습니다. Amaitzeko, Seul kontrastez betetako hiria dela esan daiteke. Tradizioa eta historia alde batetik, eta modernitatea eta teknologia bestetik. Espero dut bideo hau gustatu izana. Eskerrik asko ikusteagatik.